Altxa, Sebastian, Oiana eta Amaia, ikusi dut Alkizako festak oso osatuak jarri dituzuela aurten, pertsona mota eta adin guztitako launentzako ekitaldiak antolatu dituzue, baino zenbait jardueretan da ekintzetan parte hartzeko bikotea behar dela konturatu naiz. Beraz lana jarriko dizuet publikora jetxita zuek bikoteak aurkitzen. Bilatu beharko dezue, eskupelota txapelketarako bikotea, bilatu beharko dezue, mus txapelketarako bikotea, eta bilatu beharko dezue dantzarako bikotea. Beraz jetxita. Ara mutiko zuri begira, lehenego naiz askotan, atzaparra handia daukazu, baldakizu pelotan. Pelotarako ona da baino ni bere bila irten da, biok elkartuz ona izan dare bata erdi osatzen da. Nik Iñaki aukeratu nahi dut bere altura lekuko, baina dejada bakar batera ere ez da makurtuko. Ikusten ditut aulki batzuek oraindik utzik daudenak, etortzekoak izango dira pelotaririk onenak. Naizta festetan eztan jarria olako ekitaldia, pelikulako pare jauna da altzokoa eta handia. Esku gehienak ezote dira, hemen baserritarrenak, kalio desentez beteak, baina justu ez pelotarenak. Ta muserako lagunak ere ezker armailetan gertu, kinua bat iluzatu diot, ta beste batek ulertu. Sebastian ni musean behintzat zukin nengoke kompleto, keinuka beti ulertu zaiutizketan baino hobeto. Ta aragarin korrikalari, zena musean ze trebe, honek gezurrak esaten ditu, nahi ez dituenen ere. Eserita dagoen gaztea, musean txarra ez da izango, kinua garrapatzen zaila da, begiak itxita dago. Ba muserako hauxe litzake karta eskuka da fina, izan daitezke hauek meriak eta hori erregina. Ta dantzarako pareja igabe, igual horrela nahiago,
lehen kuarentenan gaur kuarentona bakarrik ohituta nago. Nik dantzarako hartu behar dut, dagon lagunik onena, hori bai izan beharko dula, ni mugituko nauena. Badantzan oiek euren doaiek jarriak maiz agerian, dituzten danak emate ituzte ernilloko erromeria. Nik sarri hankak zapaltzen ditut, baldarra naizen seinale. Nik bersotan lehen ta orain bera, det dantzako irakasle. Pelotan musean eta dantzan, txapelik ezin atera, bromak utzita joango algera, dakiguna egitera. Altxa amets eta Maialen, zuebiok Donostiako bi brodatzaile zerate. Azken 30 urteetan zuek brodatu dezue Kontxako bandera preziatua, baino aurten Donostiako udalak ez dizuen kargu hori eman. Uda lan hori emateko deiaren zain pasa dezue, baino enteratu berriz erate Donostiako udalak lan hori Valentziako enpresa baten esku utzi duela. Kontxo ez genion ba hain garesti saltzen, zertan hasi zaizkigu araño bialtzen. Nola aurten ez dedan trapurik brodatzen, makila egitia hasi naiz pentsatzen. Makilak ere behar du xuxen eta lirain, Donostiko alkate jauna degun bezain, lehen Kontxako bandera izaten zen bikain, bandera dela Kontxa izango da orain. Donostiko alkatea hain sasoi fuertean, nahiago du kanpora eskulan merkean, trapua ezin brodatuz jostorratz betean, zerbait brodatuko det bere txepean. Nor nahiri eman zaio eta edo nola, guk egindako lanak ez zuen ajola, gero propagandetan nahiko dira hola, bertako ohitura eta bertako kirola.
Oiala txinatik handakarte dilindan, aria indiatik oialan segidan, eskulana aurten da Valentzia jiran, eskerrak arraunlaiak euskaldunak dira. Baina gu ondoratu oialaren zamak, beti dira haundiak soinekoen famak, haundiak txapeldunak ta haundiak danak, ta noiz balio izan du jostunaren lana. Gutxi balioko du daramagun martxan, eneko goia besteren baratzan, Valentzian ordabil jostorratzen dantzan, ea ideiak ere handik handakartza. Genero bat baduen lana ere bada, etzen joan beharrik Valentzietara, gure titare arita jostorratz ara, gulendik eiten gendun nesken estropada. Gure jostorratza zan arraunaren pala, baina alkate jauna zer dabil aibala. Valentziara joan da pentsazazu ala, gero igual esango du Valentziaga dala. Valentziaga entzun da jartzen da dardarka, glamurra eta diztira maite du zeharka, bandera saldu egin du ta ene hau marka, iria bera ere saldu zori dauka. Altxa, Amaia eta Oiana, zue biok Alkizan bizi zeaten bi guraso zeate, eta biok daukazue seme bana. Zuen semeek 14 urte bete berri dituzte, eta inguruko herrietako lagunen gana, parrandetara eta eskolara joateko motor bat behar dutela esanez ari zaizkizue aspalditik. Oiana, zu semeari motoko karneta aterarazi eta moto bat erosteko pronto zaude. Amaia, zuk aldiz nahiago dezu zure semea eraman, ekarri, joan behar den lekura bila joan, baino motorik ekartzeko prest ez zaude. Naiz hasieran baloratu nun beste 11 formula,
naizta zinegin motoik etzula, eskuratuko sekula. Orain beregan jarri behar dut, konfiantza bat mardula, eta sinistu arduratsudan, eran ibiliko dula. Gazteak badu bere bizitzan, hainbat amets ta interes. Amaren kezka nolakoa dan, ulertu daiteke errez. Bere eskuta buruetatik, naiz zerbaitek egin ies, negonapetik atera bedi, baina errepidetik ez. Baino bizitzak mila arrisku behar dizkie aurkeztu, eta hain justu errepideak arrisku hori dena ez du. Beste aldera begiratuta ezingo dezu saiestu, gonapetikan ateratzean ezingo dezu babestu. Arriskuari errespetua izan behar dio noiz nahi, 14 urte 14 dira, eta nienago lasai. Juergaranik neuk eramango det, ta itzuleran egon zai. Gure semea ekarriko det, eta zuena ere bai. Estimatzen dut zure eskaintza, ta egingo dit mesede, baino alkizan probatu da urten, hiltzea da bizilege, ta istripuen errua ez dut egingo sekula bere, ze suerte txarra izan daiteke, kotxe zoa zela ere. Urtean bengo istripu txar bat, herriarentzat da aski, motorrerako gerora ere, izango du nahiko asti. Nahi badu zurean
Baian joan bedi, eiruditzen zaite egoki, berak ondo pasako du baina, nik neuk pasako det gaizki. Altxe Andoni eta Sebastian galde erantzunetan jarriko zaituztet. Iraila gogorra izaten da gehienontzat, uda bukatu da, ikasturte hasi da, lasaitasunari estresa kentzen dio lekua, eta Andonire ez da horretatik libratzen. Andonik azken aste hau nortasun krisi baten erdian darama, eta hortatik atera nahian da bere kezkak baretu nahian egunkaria irikita Sebastian Pitonisari deitu dio. Bere kezkez eta bere etorkizunaz galdetzeko. Sartu berrizera, Andoni kontsultan da, hasi galdezka nahi dezunean. Laguntza esker nator kaixo Pitoniso. Zuri laguntzeko gai, izango naizakaso. Iraila hasieran dut krisi bat galanta. Aurretik ere hori ez zitzaizun falta. Baina orain tokatzen zait lanera joatea. Baina ez da presizio asko egitea. Maindirea gustoko ta jaikitzea ez. Beraz lasaioean angelditu zaitez. Jubilatzeko falta zaizkit 10 urte. Hortarako lanean hasi behartzen duke. Ta zer egin nezake lanean hasteko. Amaizte intentzio dituzun hasteko. Zuk zureari deitzen aldiozu lana. Bai ulertzen dut eta beste gesana. Nik ikusi zintudan periodiku baten. Eta arek ez dizuez jategoik ematen. Ta zuk jaten aldezu beste onkontura. Aspalditik hori da daukadan ohitura. Apaizaren gisara bla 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 bla. Lasai zuretzat ere txanda helduko da. Zure konsultan nago ta argirik eza. Horreken baten dio gezurrai babesa. Nundago zoriona, nundatza tristura. Hori ez da egoten norbere eskura. Zure eskutan aldago nere zoriona. Ez baina emango dizut konseju sakona. Ematen hasteko ere badezu garaia. Eta zu ulertzen behar dezu saia. Lehenengo eman didana hain xuxen faktura. Aurretik kobratzeko da nere ohitura. Atzetik kobratzea ez genuke hobe. Aizu bide hortatik ohituta altzaude. Aholkurik bat erez izjario latza. Pikutara joan da zure esperantza. Eta latzena dezu zeure aurpegia. Zenbait jenderekinik badaukat premia. Berriz periodikuai begira jarrita. Antxe izango dezu aukera polita. Ikusi nahi zintuzket eskelen horrian. Hori pasako da bai egunen batian. Igarrita altzaude pasatuko dala. Jaio nintzan da hori niretzat normala. Hemen ni ezote naiz kobratu behar duna.
Ez baina bai zertxo bait merezi dezuna. Elkarrizketak badu xelebre tankera. Bioke antzekoak elkartu bai gera. Alaitu egin didazu aurtengo iraila. Lasai izango dezu oraindik nahiaina. Bueno, agur mediku tatdana dalako. Eskerrik asko behintzat zuk eman beharko. Enaiz gehiu etorriko zure konsultara. Ez ni neu joango nahi zure hiletara. Altxa Amets, Andoni Maialen da Oiana, zue lauok, kuadrilako lau lagun zeate, eta astebete oporretan pasa ostean itzulerako bideian zatoztela, kotxeak matxura bat izan eta autobiako errepide baztarrean zaudete. Amets, zu matxuratutako kotxearen jabea zara. Oiana, zuk gaur gaueko 10etan lanera sartzen zara, gaueko errelegoz baitzebiltza. Maialen, zu maitemindu berria zaude eta ez tezu mugikorra askatu ere egiten. Eta Andoni, zuk atzo oporrei bukaera hon bat emateko sekulako parranda egintzen nun, sekulako resaka ukazu eta dena beltz eta ilun ikusten duzu. Nere Volkswagen eskarabajo, hau da hau bai negar jasa. 25 urte ditu eta inoiz ez zitzaion pasa. Kakalardoneko haintxe pasadu, nere suerte txakota. Aberia zaite aurrea xeo, koberturaik ez dagota. Bani presakani joan eta det urduri talantea, edo taksi bat eskatu edo egin justifikantea. Eskabarajo arraio hori, xelebrea da arraio, neri bezala horren motorrai, likidoa falta zaio. Aizuzuk parranda egin dezu txorakeriak utikan, ta zigarro hori apartatu horren depositotikan. Ara kobertura marratxo bat, ta bi bihotz maite mindu. Eman didan subidoiarekin kotxeak aurrera egin du. Bihotz pare bat jaso dituzu eta kontentu zatozu, berriz ikusi nahi badituzu, gruari detu zaiozu. Tunel batean geratu gera, hau da argipila edo, hau diskoteka izan liteke, alde bat itxi ezkero. Atzoko parranderoa berriz ikusten dut nahiko grabe. Gu guztiok eguzkitan gaude, tunel batean zu zaude. Jode, Andonik hartzen dituen pastilla hoiek onak dira. Ertzainan sirena iritsi da eta hau dantzan hasi da. Naizta tipoa lehen iruditu lozegoela majoa, tuneletik tunelera doa gure eskarabajoa. Sirena hotsak argi urdinak,
festa hau primeran doa. Amets motorrai atera azkar sobran duen likidoa. Batek lanek egin nahi ez eta bestia da alkohol bomba. Bestiak ertzainak ikuste eitu Extremaduran egonda. Ni nere mobilai beiranago ta ze emozio ene. Txoferrak ez daki maleteroan nondik irikitzen dane. Amaikak dira eta fabrikan neukake bronka itzela, hobe ertzainei eskatuz gero atxilotu nazatela. Babespean da kuadrilla ona hemen primeran gaudegu. Benga zueke animatu eta after bat egingo degu. Eskarabajo hause da nere maitea eta fetitxia. Zue hiru hoiez okurritu kapota irikitzia. Estampa polita daukazu egera zaitezte horrela. Neri maiteak esan dititan nere bila datorrela. Joe fundamentua egin dezu behingo batean ta ara, gure bila etorri ezkero gure maitea ere bada. Buruko mina sortu zait orain, ze kejata ze ujua. Zaudete hementaniko txeko atzekaldera nijua. Altxa, Sebastian da Amaia, zue bilok, senar emaztiak, zeate. Sebastian zuk atzo hartu zenun, 50 urten ondoren jubilazioa. Lanean 50 urte pasa ondoren jubilazioa. Afaltzera joan zinaten jubilazioa, ospatzera eta postreko garaian ala esan zuen Amaia. Hemendik aurrea elkarrekin gauzak egiteko nahi aina denbora izango dugu. Gaur goizian, esnatu zeanako Sebastian, faltazan, etzeon, oian, komunean behiratu duzu, falta, egon gelara joan zea, telebistan notez egon falta, sukaldera joan zea eta Sebastianek utzitako postit bat topatu ez du. Mendira joan naiz, bazkaltzeko garairako etorriko naiz. Lehen eguna lan ordu gabe aukeratua propio ta irteteko eskubidea badu ze erremedio gizonarekin ordea hitz egin beharko nuke serio, txikiteoan ibiltzeari mendia deitzen badio, mendia deitzen badio. Lanaren erru sentitu izan dut, bizitzan hainbat gabezi, ta seiretako goizero jaikiz, ni gorputza nuen ezi, orain ohiturak aldatzerikan, kolpetik ez du merezi, lehen lanerako irtetzen nintzen, orain lanaren iesi, orain lanaren iesi.
Sekula santan goizeko 6:00 etzera jeiki kantari, zenbat purrusta ta zenbat keja, begizuloak ugari, lanan edota nere iesi, oraindik ez dut nabari, jubilaziok behintzat ez eman gubilion harremanari, gubilion harremanari. Naizta lanaren konpromisoak nik utzi alde batera, lehendabiziko egunetikan mendira nahi nun atera, paperak dio itzuliko naiz gero eguardia aldera, 24 ordu batera pasaz, aspertu egingo gera, aspertu egingo gera. Letra ulertzen etzan erreza, baino banekien aurrez, tabazkaria mai gainean, aurkitu nahi zenukenez, uste aldezu oila espresa, martxan jartzen dala berez, fabrikakoak bukatu dira, baina etxeko lanak ez, baino etxeko lanak ez. Uste gabean ilunaldia, emaztean bekokian, jubilatuta gerora ere, alnaiz lanaren zorpian, bazkaririkan ez tala egongo, maian era egokian, lasai bazkaia bilatuko dut, goxaldu dedan tokian, goxaldu dedan tokian. Eta gainera berak arrazoi, lasai buru eta azango, goxaldu duen toki berean, ezote dien emango, arropuzkerin etzaitez hasi orain hemengo tango, igual gauean zure oean tokirik ez da izango, tokirik ez da izango. Jarri zera den maite aserre, postura aserrenean, min gainean bai bainan gauz bera, sentitzeote barrenean, agian lekurik ez ohean, hori zure esanean, zedorri deika hasiko zera, negua datorrenean, negua datorrenean.